Ezbeharra Barda Angelun. 73 urteko gizonezko bat zendu da iluntzeko 7 inguruan, zaintzarik ez zuen urrezko area hondartzaren gune batean igerian zebilela zailtasunak izan ostean. Bi lagun segidan laguntzen saiatu badira ere, jatorriz Kaliforniako zen gizona bertan hilda. Arratsaldeon ikusentzuleok, maite dugu bai itsasoa, baina etengabe oroitarazten digu zentzuz jokatu behar dela. Baina ezbeharra galbo batera utzita gaur lan munduari ere begiratu behar diogu. Izan ere Euskal Herrian 13 urtez enpresen arteko lankidetza sustatzen ibili den biartean proiektuak funtzionamendua aldatu du. Eta zentzu berean, baina nekazaritza eta elikadura sailean inkubasaria sortu berri da. Jarraian emango izkizuegu xehetasun guztiak. Eta Miarritzera ere jo behar dugu. Frank Doloso lankidearen eskutik asteburuan bururatuko bai da Amerika Latina Festivala. Baina baditugu bestelako gaiak ere euskararekin lotuak zuei eskaintzeko, beraz ez galdu gure gaurko saioa eta ongi etorri. Biartean Mugaz Gaindiko Industria eta Merkataritza Ganberak 2010ean hasi zuen ibilbidea. EAE, Nafarroa eta Ipar Euskal Herriko enpresen harremanak sustatzeko helburua du. Eta horretan jarraitzeko, haien lan egiteko modua aldatu berri dute. Biartean pixkat aldatzen da, orain gure antolaketa izango da Merkataritza Ganbarak referente bat izango du Mugaz Gaindiko arloan, eta gero koordinatzailea, 3 Merkataritza Ganbaretan ibiltzen naiz, pixkat gure arteko lana koordinatzeko. Beti Euroeskualdearekin ditugun hitzarmenekin enpresak laguntzen ditugu hoien arteko proiektuak sustatzeko. Egunotan topaketak antolatu dituzte Baionan alde bateko zein besteko profesionalak bilduz. Bereziki industriaren eta teknologiaren arlokoak. Ganbararekin anitz laguntzen digu gure lanean. Lehenik sortzeko gure enpresa Donostin, eta ere laguntzen du aurketzeko beste kontaktuak eta beste bilerak. Iparralde eta hegoaldeko enpresak ikusten ditugu, eta bien arteko aukera horiek zeintzuk diren eta ikusteko aukera ematen du. Eta badela gogoa, horretan ibiltzeko gogoa, eta ia benetan sustatzen ditugun harremanak. Denon arteko elkarlana ezinbestekotzat jo dute jardunaldian. Euskal Herri osoko ekonomia norabide berean joan dadin. Inkuba sarea aurkeztu dute Agur, Azti eta Intiak iparraldeko Euskal Autonomia Erkidegoko eta Nafarroako nekazaritza eta elikadura sektoretako startup edo enpresa berritzailei Mugaz Gaindiko proiektuetan laguntzeko. Agur etxea emailan hegoaldean ditugu gure aktibitatean 120 pasa eta iparraldean 160, nahi du oso orekatuak gaudela gaur egun, eta ikusten dugu zoin abantaila ekartzen digun Mugaz bialdeko bi hanken ukaite horrek. Ze oportunitate, ze aukera sortzen dizkikun merkatu mailan, hornitzaileen ezagupen mailan, initz garapen aukera sortzen dizkiku eta nahi dugu guk partekatu bizi dugun errealitate hori ahal bezanpat lantegiai buruz. Era honetan formazioa, laguntza eta aholkularitza eskainiko zaie hautatuak diren enpresei. Mugaz gaindi sor daitezkeen aukera ekonomiko guztiak profitatzeko xedez. Gure bizian zehar heratu ditugun sareetako jende aditu batzu eta ate idekitzaile batzu lantegi horien zerbitzeko ezagri, eta denbora asko irabazten alzaio hori biderkatuz 3 lurralde horien errealitate bereziak hobekiago ezagutuz ere. Hautagaitzak bidaltzeko epea zabalik da, urriak 19an hautatuko dira programan parte hartuko duten 8 enpresak, eta azaro erditik otsaila erdirarte iraungo du programak. Ikasturte hasierak dinamika berri bat ekarri du Ipar Euskal Herriko sektore profesionalean. Estreinakoz, euskarazko afterwork edo lanoste egin dute kanbon, lanetik lekora izenpean. Aitor Albizua, Pierre Bastre eta Isak Helduaienen ideia izan da, bai euskarari elkartaren ekitaldi batean ondutakoa. Hiruak gera enpresa munduan gabiltzanak eta euskaldun eta euskaltzaleak, eta garrantzia ematen diogu ez bakarrikan eztea edo etxean edo jolasean edo kirolean euskara erabiltzea, baizik eta lan munduan ere bai modu profesional batean euskara sustatzea eta egunerokotasunean atal guztietan erabiltzea, ezta? Eta dinamika edo funtsa horrekin esan genuen zerbait itea, afterworka dituen etekinak edo alde honak elkarbanatzeko azken finean zer
behar da. Azken finean da gure txokotik anatea eta kanpoan zer egiten dan ikusi, besteekin elkarbanatu hitzein eta bueno, mundua eta lan mundua ikusteko beste ikuspegi zabalago bat izatea. Eta hori, euskeraz. Halako aukerarik etzenez, ekimena sortu dute lanetik harremanak eta euskara sustatzeko. Mintzaire erabiltzeak profesionaltasuna eta gertutasuna ematen dituela sinetxirik. La Villa Bleu ostatuan egin dute lehen hitzordua, haien hitzetan biziki ongi igaro dena. Ondo, egia esan, ez genukan gauza hondik pentsatuta, o prestatuta esan dezagun, pixkat improvisazioan oinarritu zan dena, eta nahiko ondo juntzan, 20 lagun elkartu ginen, sektore ezberdinetatikan, eta oso ondo juntzan, jendeak pozkizion. Jendeak ikustezun behar hori, eta pozik zegoen, olako euskeran aldetikan, arnaz gune bat eukitzeak. Eta interesa sortu dela ikusirik, errepikatzeko asmoa erakutsi dute. Ikusita zeharrera izan duen eta jendearen motivazioa eta aipatu dugu azaroan egingo dugula biharren bat, lehenengoa Lapurdin izan zen hemen kanbon, biharrena Baixo Nafarroan, ez da guen dikan, Garazi bai horri hortzaize hor nonbait inguru hortan, eta helburua da pixka bat bai bertako, bai Siberuko, bai Lapurdiko profesional, langile, estruktura publikoetan lan egiten duten aktorei, ekosistema sortzen duten guztiei gonbidatzea. Naiz eta euskara ez erabili beraien egunerokotasunean edo ez hainbeste erabili, helburua da euskararekin etortzea eta hor elkarbanatzea denekin gai ezberdinak. Denon artean, euskarak bultzada jaso dezan, lanean eta lanetik lekora. Euskarazko baliabide numerikoen eskaintza egokitzeko xedez, Euskaltzaindiak hainbat berritasun aurkeztu ditu, zehazki, Euskara ikerketa aldizkariak webgune propioa izanen du orain. Open Journal System egituran txertatua alegia komunitate zientifikora salto eginen da. Bai teknikoki, plataforma teknikoki ikerketa munduan estandarizatu gera, baina baita ere, nolabait ebaluazio irizpideetan ere estandarizatu egin da euskera. Beraz hori, errekonozituagoa izango da ikerketa munduan. Webgunean ere frantsesezko bertsioa eduki gehiago zornitu eta berritu dute, izan ere frantsesezko webgunea berritzea beste urrats bat dela aipatu du Euskaltzaindiak nazioartekotze estrategian. Eta beste hizkuntza batzuk ere gehituko dira. Gaztelaniazko bertsoa argitaratua da jadanik eta urtea bukatu baino lehen inglesezkoa ere sarean emanen dugu. Hau da, ideia da sararaztea euskaran eta Euskaltzaindiaren lanetan pixkat euskara ulertzen ez dutenak. Bestalde, Euskaltzaindiaren jarduna eta bizitza akademikoa biltzen dituen euskara aldizkaria modu elektronikoan argitaratuko da. 1919 dago martxan eta orain bitan banatu dute. Miarritzen Hego Amerikako doinu eta erritmoak nagusi egun hauetan, zinema eta kulturen 32. festivala ospatzen da aste osoan eta arratsuntan sariak banatuko dituzte. Film luze oberena, dokumental onena eta film labur ederrena sarituko dituzten lanak berriz ikusten alko dira bihar larunbatarekin. Gael García Bernal aktore eta zuzendari mexikarra ere pozik bere ibilbide osoarentzat ohorezko saria eman diote Miarritzen. Baina zinemaz gain egun hauetan gaitzeko girua dago kasinoaren inguruan konparazione, dantza ikastaldiak hemen bezala. Miarritzen festivalunekin publikoa eta saltzaileak biziki pozik. Ça se passe bien, on a le temps avec nous. Il y a une belle ambiance, c'est rigolo, c'est agréable. Il y a une ambiance conviviale. Hemos visto los cuadros de la entrada. Los cuadros de entrada hechos a mano, que están muy originales. Muy los ponchos, los libros, muy interesante. On est dépaysés. Je regarde plutôt ce passage-là. Hego Amerikako lanak preziatzeko parada eskaintzen dute kasinoaren sartzean begira. Zinema, kultura eta literatura topaketak ere, aurten Isabel Allende idazle txiletarra Miarritzen bilduak diren festivalzaleekin mintzatu da, xedea betikoa, zubiak eraikitzea,
musikaren bitartez ere, una hemen Roberto Fonsecaren kontzertua. Piano jole kubatarrarekin gure agurra jaun andereak egon pixkor eta asteburuan. À tout le monde, c'était un moment.